Bat. Amerikako Estatu Batuaketan egin berri diren presidentetzarako hauteskundeetako hauteskunde iruzur sinesgaitza gero eta nabarmenagoa bihurtzen ari da. Horren ondorioz, testu inguru politiko kezkagarri batean kokatu da Amerikako Estatu Batuak, eta horren ondorioak ikusten hasi baino ez dugu egin. 2. Analista ezberdinak nabarmentzen ari direnez, Ipar Amerikako establishmentak, errepublikanoak zein demokratak, argi eta garbi ikusten zuen Trumpen bigarren agintaldia onartezina zela. Beraz, mugimendu trumpistatik kosta ahala kosta libratzea erabaki zuen. Horrek esan nahi du, iruzurra oso agerikoa izan bada ere, bide judizial edo legegiletik zuzentzeko aukerak mugatuak direla. 3. Edonola ere, fronte guztiak irekita daude. Asteak igaro ahala, biden lehendakari berria izendateko prozesuaren mugarriak aurrera doaz. Baina, kontrako zentzuan, iruzurraren frogak gero eta gehiago eta nabariagoak dira eta Donald Trumpek hauteskundeetako emaitza ez onartzeko duen jarreraren inguruko indarrak metatuz joan dira. 4. Une honetan, teorian emaitzari buelta eman liezaioketen fronteek irekita jarraitzen dute. Estrategia judiziala, hainbat kasurekin jarraitzen duena, bai estatuetan, bai gorte gorenean. Legebiltzarrekin lotutako estrategia. Estatu giltzarrietako entzunaldiekin, batzorde legegileen txostenekin. Bestaldetik, eta estatu giltzarri bakoitzean biden ordez Trump izendatzearen alde antolatzen ari dira ordezkari errepublikanoak. 5. Konstituzioaren araberako prozesua benetan zaila da Amerikako Estatu Batuaketan. Oraindik hainbat aukera teoriko daude ordezkari errepublikanoek azkenean Trump presidente izendatu ahal izateko. Baina zailtasun politiko handia duten lege aukerak dira. Hori guztia evidentzien metaketaren eta ordezkari errepublikanoen antolatzeko eta posizionatzeko gaitasunaren araberakoa izango da. Ez dugu ahaztu behar, barne-barnean, zuzendaritza errepublikanoaren gehiengoak demokratek gorrotatzen duten bezain beste gorrotatzen duela Trump. Amerikako Estatu Batuak kontrolatzen duten botere korporatiboaren eliteentzat kanpoko eragile arrotza baliz bezala. 6. Bitartean, Donald Trumpek gerra legea aplikatzeari buruzko zurrumurruak zabaldu dira. Balizko ekimen horren helburua presidente berria izendatzeko prozesua etetea eta emaitzei buelta ematea izango litzateke. Edo estatu giltzarrietan hauteskunde berriak egitea. Zurrumurru horiek hedabide handietara zabaldu dira azken egunetan, eta Trumpek berak gezurtatu egin ditu fake news gisa. Baina zurrumurruak etengabeak dira. 7. Norgehiagoka mantendu egiten da. Horrek esan nahi du, zaila bada ere, Trumpek oraindik aukera teorikoa duela bigarren agintaldira iristeko. Edonola ere, Trumpekin edo Bidenekin, gerra zibiletik izan den presidentetza zatituena izango da. Eztanda, modu batera edo bestera, saihestezina dirudi.